Ostoak bueltan gabiltza lurrean, aizea nola, beraiek ala. Pilatu, batu ere egiten dira, elkarren epelean, babesean. Baina batek, tinko garaitzen du arbola. Arbolaren abarrean, itxakita egongo balitz bezala. Goxo bizidan, angoian. Bakarri. Besteak, udaberriko eta udako kideak, nahita erortzen dira. Baina bera eroso da badarrea, besten gandik aparte, bakarri. Gustora. Ezagutzen du, eta maluta txikiena botatzen dizkio, nire garrezta zan, bere bizkarra hume. Iparraldeko aizen finak berriz, pilatutako apurrak kentzen dizkio, mimoso, mimoso. Eta hotza kentzeko, udaberriko eguzkia dator. Irribarretxu, epel eta jator. Izpilin goxoenak oparitzen dizkie, apropos. Maite duelako, izi berritu egiten duelako. Baina bakarti horrek, udazkena eta negua maite ditu. Egoaizeak errespetatzen duelako. Perunaren koloreko zerupean, larru horritan, horitu egiten delako. Eta elur maruten, iparrateko aizekinaren, eta hori, eta udaberriko eguzki jatorraren konpainia duelako. Horregatik, horregatik bakarrik.